Aizu, Nax, nozbait donatu duzu? Ez, mentzigatu nintzen, baina zuen informazioa lortu. Hau gertatu zaizue? Gure proiektua proban ipintzeko Gasteizko hiritarrei galdetegi bat egin diegu eta grafikoan ikusten den bezala gehienak donatu dute edo donatzen dute, baina oso desinformatutak gaudela usten dute. Arazo hau konpontzeko gure proiektua azalduko dizuegu. Alde batetik, informazio falta hau konpontzeko, udaletxeko web orrialdean hiritar bezala donatzeko ditugun aukera desberdinak azalduko dira. Beste alde, kopera kontenedoretan sartzen den arropa dendetik saltzen den arte, prozesuaren informazioa QR batean egongo da. Egin dezagun Gasteiz solidari eta informatu bat. Zuen boto emateko udaletxeko web orrialdean egin dezakezue. Eman eta eragin proiektuari.